Merezi da dela, garbi zainketia. Hau, errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zalantzari gabe. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Momentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Badakigu noren kasua ez dabilela inoiz bakarrik. Beti doa hitz baten aurretik. Eta hitz hori kentzen badugu, hitzari dagozkion kasu markak noren kasu markari erantziko zaizkio. Josuren etxea, Josurena. Aitorren liburuetan, Aitorrenetan. Batzuetan, noren kasuaren atzean dagoen hitza ere noren kasuan deklinatua dago. Horrelakoetan, noren kasu marka segidan errepikatua ager daiteke. Ardiaren begietan, noren begietan, ardiarenetan. Horrainokoa ulertzeko moduko esaldia da. Aitaren ardiaren begietan, noren ardiaren begietan, aitaren arenetan. Esaldi hori oso zaila da ulertzeko. Horregatik hobe esaten badugu, aitaren ardiarenetan. Beraz, gauza bat da lege gramatikalak ahalbidetzen duena eta beste bat lege horiek erabiltzeko modua. Noren kasuak bat edo batzuk zenbatzaileekin batera zehaztu gabeko kopurua adierazteko esapideak sortzen ditu. Esaterako, egunen baten etorriko naiz pozez kantari. Kalera noa, egunkari erostera. Aizu Mikel, ekarri aldizkariren bat ere. Aldizkariren bat? Baina zein aldizkari nahi duzu? Edo zein aldizkari, berdin dit. Ongi da, ongi da. Ekarriko dizut aldizkariren bat. Mikel, ozkailua hutsik dago. Eta? Ba, erosketak egin behar direla. Ekarri gauza gozoren bat bazkaltzeko. Gauza gozoren bat bazkaltzeko? Bai, mutil, ez dakit. Gauza gozoren bat. Bururatuko zaizu. Ara, orantxe bururatu zait. Natur zientzietako lana egin behar dut. Uf, eskerrak gogoratu nahi zen. Gelara noa. Zenbait esapidetan noren kasua agertzen da. Kaixo, Mikel. Zertan ari zara? Kaixo, Iane. Postetxera noa, gure bideoa bidaltzera. Bihar bukatzen da materialak aurkezteko epea. Bihar? Beraz, gaur bidaltzen ez badugu, akabo. Aizu, Mikel, zera esan behar dizut. Barrikadaren kontzerturako sarrera dauzka. Benetan, baina nola lortu dituzu? Ba, Julenek eman dizkit. Julenek? Zenbat aldiz eskatu dizkiozu? 20 aldiz bai gutxienez, bueno. Ekinaren ekinez lortu dituzu beraz. Bai, bai, guazen, guazen ere ari esatera. Pozaren pozez, liburuak ahaztuta alde egin dute. Pozaren pozez, ekinaren ekinez. Zenbait esapide, elipsiaren ondorioz sortu dira. Eroarena egin, eroaren planta egin. Astoarena egin, astoaren planta egin. Kristorenak esan, Kristoren astakeriak esan. Geureak egin, geure azkenak egin. Birpasa modura, genitiboz jositako esaldi bat botako dizuet. Entzun adi. Zuen irakaslearen aitaren, anaiaren, emaztearen, alabaren, aizparen lehengusua da zuen irakaslea. Egia ala gezurra? Zuen irakaslearen, aitaren, anaiaren, emaztearen, alabaren, aizparen lehengusua da zuen irakaslea. Egia da beraz. Jolasa izan den neurrian ongi dago, baina gogoratu lehentxeago esan duguna. Lege gramatikalak ahalbidetzen duena gauza bat da, eta beste bat lege horiek erabiltzeko modua.